da LGTBI pertsonentzat, arrotasunaren nazioarteko eguna da eta. Legeetan LGTBI kolektiboentzat aurrera pausoak eman diren arren, eskuinaren eta are ezkerreko sektore batzuen jazarpena piztu egin da. Egoera honetan, gaur faxismoari aurre egiteko helburuarekin aurrera begiratzeko eta mugimenduak artikulatzeko dei egin dute eragileek. Aipatutako aurrerapen berrietako bat, transpertsonen berdintasun erreal eta eraginkorrerako eta LGTBI eskubideen bermerako legea da. Eusko Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluak haurren eta nerabeen lege proiektua onartu du. Nerea Melgoza sailburuak azaldu duenez, legearen xedea adingabeen oinarrizko giza eskubideak eta askatasunerako bermatzea da. Eta babesteko egoera kaltegarrietan sustatu, prebenitu eta esku hartzea dute ardatz. Bai indarkeria kasuetan, bai familian babesik ez dagoenean. Beren eskubideak benetan ezagutu, errespetatu eta erabiltzeko politikak eta ekintzak sustatzea. Inbestidura saioen atarian egonik, EAJ eta PSE foru gobernuetarako itunak iztenen hasi dira. Udal eta foru hauteskundeen ostean aliantza berritu ondoren, foru gobernuetarako akordioak izten hasi dira bihar Gipuzkoako inbestidura saioa izango da batzar nagusietan, eta azken egunetan EAJ eta PSN gobernu akordio bat negoziatzen aritu dira. PSeko Arabako idazkari nagusia den González gobernantza kolaboratiboa ezartzeko saio bat iragarri zuen. Los grupos municipales del Partido Socialista y el Partido Nacionalista Vasco hemos alcanzado un acuerdo de gobierno que tiene un objetivo conjunto: construir una Vitoria-Gasteiz que mire al futuro en positivo y con ambición, alcanzar un acuerdo de gobierno que nos permitirá seguir avanzando y garantizar algo esencial en un ayuntamiento: la estabilidad y el rigor que merece una ciudad plural como Vitoria-Gasteiz. Y hoy podemos decir que el gobierno municipal ya está en marcha. La coalición de gobierno que hoy presentamos tiene la voluntad de entendimiento con el resto de fuerzas políticas, como bien han dicho tanto la alcaldesa como la portavoz del Partido Nacionalista Vasco, y a ello vamos a dedicar la mayoría o una buena parte de nuestras fuerzas a conseguir esos acuerdos. Porque el acuerdo en sí mismo es un reflejo de esa voluntad, este acuerdo. Dos formaciones diferentes que negociamos. Anistasuna eta bizikidetza Nafarroan euskara eta nazio identitateak lana aurkeztu eta euskara lurralde osoan ofiziala izatea proposatu dute. 4 urteetan zehar garatutako lan honek hainbat partaide ezberdin izan ditu lana osatzeko hausnarketetan. Proposamenak ere jaso dituzte. Eskualdeen arteko komunikazioa indartzeko beharra nabarmendu dute eta lagungarritzat jo dute dezentralizazio administratiboa. Etxe bat okupatu dute Senperen salmenta espekulatiboa gelditzeko asmoz. Jabeak borrokan ari direla kolektiboei lurra erostea proposatu zien 200.000 euroren truke. Eta borrokan ari diren kolektiboek uko egin zioten proposamenari espekulazioa sustatuko zuela argudiatuz. Egoera da, hau ezinbertzia da. Entxatu gira herriko etxeak antolatu bilkura batzuetan parte hartuz saltzare eta erostunekin mintzatzeat eta gibelekin eraztea prezio hortan erostea. Ez dugu ardietxi, beraz, gero zer da aterabidea da borroka. Ez da bertzea aterabiderik, beraz egun hemen gira okupazio bat hasi dugu, badugu agonako esperientzia, fruituak ekarri zituen eta pentsatzen dugu, espero dugu, honek ere fruituak ekarriko dituela. Hori da gaurko egoera, ontasun honek balio ditu 7.000 euro, munduko gorena, eta saldu da 1.300.000 eurotan. Beraz, ikusten duzu, zeri buruz ari giren, bizitegi problemari buruz, laborantxeko lurren problemari buruz, ezin bizia da, eta bortizkeria bat da hori partetik. Gaur magazinean, Amagoia Mujika Berriako zuzendaria izan dugu gurean, aurrerapena jarraian.
Egia esan erronkari ilusioz, lehenik eta behin, ze ilusio hori gabe ezin da, ez? Horako erronka bat euki, eta gero arduraz ere bai, azkenean garrantzitsua dalako. Eta, egia esan, hasieran esan zidatenean pixka bat hola, ez? Gelditu nintzen, baina, gero denborarekin eta ikusita baina jendearen babesa daukagula, ez? Esan nien aurrera. Eta egia esan, beldur pixka bat, bai, aitortu darret, baina guretzat importantena da atzetik daukagun taldea, eta taldeak ondo funtzionatzen balen badu, zuzendariak ere, bidea handia eginda daukagun, alde hortatik konfiantza handia daukat jendearengan, eta, esan bezala aurrera egiteko goz. Kirol arloan Frantziako turra heltzear da Euskal Herrira. Askoren ahotan da azken aldian. Prestaketa lanak martxan dira aspalditik, honek errepideetan ere eragina izango du. Ordu luzez moztuak izango dira eta nahasmenak eta aldaketak eragingo ditu guzti honek. Euskal Herritik igarotzean, Euskal Herriatik iparraldera zeharkatzen duen momentuari berezia egin nahi izan dute Euskal Herria Bilduk eta Euskal Herria Baik. Herri bat dagoela erakutsi nahi dute, Euskaldunak Euskal Herrikoak direla aldarrikatu nahi dute. Horrekin lotuta, lasterketa Irun eta Hendaia artetik igarotzen denean, ekitaldi berezia antolatu dute. Kaixo eguerdion, gaur egun seinalatua da LGTBI pertsonentzat harrotasunaren nazioarteko eguna da eta legeetan LGTBI kolektiboarentzat aurrera pausoak eman diren arren, eskuinaren eta are ezkerreko sektore batzuen jazarpenak piztu egin dira. Egoera honetan, gaur faxismoari aurre egiteko helburuarekin aurrera begiratzeko eta mugimenduak artikulatzeko deia egin dute eragileek. Aurrerapen berrienetako bat, transpertsonen berdintasun erreal eta eginkorretako LGTBI eskubideen bermerako legea da. Aipatu legez, LGTBI+ harrotasunaren nazioarteko eguna dugu gaurkoa. Bada Euskal LGTBI+ behatokiak elkarretaratzea egin du Bilbon goizean. Protestan 2021 Bilbon izan ziren pertsona homosexualen eta bisexualen hilketak argitzeko eskatu du erakundeak. Horrez gain, Euskal LGTBI+ lege integrala beharrezkoa dela aldarrikatu du behatokiak. Zarrean oraindik legea, behar dugun translegea erabat ukatuta dago, ez dugu berririk legebiltzarkideen honetan aterako denik, eta baita ere hemen gaude erabat eskatuta, bai hildakoen kasua irekitza posibla den edo ez. Justizian oraindik ez dute hezkuntzarik jaso zentzu honetan ikasteko eta baita ere sentsibilizazio giza parte hartzeko gai honetan. Badakigu kasu askotan berri samarra izan daitekela, baina egia izan da badaukagu legeak eta posible izango litzateke aurrera ateratzen. Eragileok defendatzen dute elkar zaintzea, artikulatzea eta Euskal Herriko gune txikietan ere mugimendu berriak sortzea eta gaurko egunari omen egiteko eta gaurko egunaren jatorria aztertu dugu. Ikusi.
vicio, ey. Gozar ese es mi vicio, ey. Libre sin prejuicios, lo muevo, lo bailo, berriro, apurtu katea, gizarten aurrean norbera izatea, bai ohorea, plazerra gurea, kalea gureak be, erazorik ez, guazen, gozatzera, niztasuna da, ba, gure oinarria, askatu zure, beldur guztiak, azke izan, hau bai gozamen. Iruñako lankideak kalera atera dira, ea Euskal Herritarrek gaurko egunaren berri duten aztertzeko, ikusi. Bihar ikainak goitaz, ez, orain buruan ez. Bai, LTBko bai, eguna bai. Ez nahi zentratu. Harrotasun eguna. Bai, pues, kuadrian baditugu batzu, badaudela sartuta edo badutela hango harremanekin eta, pues bai, haiekin alde. Eta gero, azten zarenean haiekin izketan, ulertzen dizuete, pues, bere kasua hartzepastu dire eta hola. Bizibilitatearen arloan, identitate sexualaren inguruan edo genero identitatearen inguruan, erosotasun gehiago egotea gizartearen baitan, edo hala ere, genero aldarrikapenetan, erosotasun edo askatasun gehiago egotea bai heteropatriarkatuaren ederuaren kontra edo genero binarismoaren aratago joteko. Aniztasuna, berdintasuna eta, errespetua. Denak berdinak gara, denak eskubideak berdinak denontzat. Pila bat, LGTBI-fobia pila bat dago. Uste dut bai, oraindikan igual Iruñan ez da ikusten asko, baina bai entzuten duzun Madrilen eta hola, eta pentsatzen duzu azkenean oraindikan jendea pentsatzen duela dagoela beste siglo batean. Bai, holan. Egunerokotasunean, lanean edo, bizitzaren arlo gehienetan, bai irainetan, bai hori aukeretan, bizitzeko aukeretan, edo, lan arloan, alokairua, guzti hainbatetan. Musika, artean, eszenatokietan, ez dakit, tabernetan. Bai, gaur egun uste dut dagola, lehen baino gitxiago nik uste dut gizartearen baitan, orain badagola, como azeptazio gehiago, baina ala ere asko geratzen dela. Ez dut uste. Batzu, eskuina muturra bai, baina bestea jendeen arruntan tartean ez, nire ustez ez. Lamoreako H&M dendako langileak 200 egun bete dituzte greban. Eros ahalmenaren 25% galerak pilatzen dutela eta hilean 500 euro inguru kobratzen dutela salatu dute. Hori dela eta zaintza ekintza bat egin dute eta arropa oparitu dute udaletxeko plazan irudikatu duten azoka txiki batean. Langileek 2009-tik soldatak izoztuta dituztela salatzen dute. Enpresak hitzarmenaren kontura soldata 3% igotzeko egindako proposamena kritikatu dute. Soldata hobekuntzak igande eta jaiegunetako irekitzearen aurkako neurriak eta enpleguak babestea eskatzen jarraituko dutela berretsi dute. Hemen daude H&Mko Moreako langileak greban daramate 200 egun bere lan baldintzak hobetzeko objektuarekin. Kontutan izan behar dugu 2009-tik beraie daukate soldata izoztuta eta eskatzen ari garena da KPI-aren galeraren errekuperazio hori bermatzea. 125% daukate galeratuta jadanik eta eskatzen ari gara soldata dignoak eta lan baldintzak eta egutegiak eta deskantsu erreala izateko eta horietatik. Indarrez ondo dabiltzate, kontutan izan behar dugu gainera, langile hauek irabazi zutela aurreko erearen kaleratzen kontrako grebarekin eta denda honetan eta Euskal Herriko beste dendetan ez dira kaleratzerik egin, eta
badakite mantendu behar dugula greba eta indarra mantendu behar dugula eta ekintzak egiten dena ikusteko. Etxe bat okupatu dute Senperen salmenta espekulatiboa gelditzeko asmoz. ELB laborarien sindikatua, Lursaiti elkartea, Ostia Sarea eta herrian sorturiko kolektiboaren babesean okupazioa abiatu dute 40 herritarrek. Jabeak borrokan ari direla kolektiboei lurra erostea proposatu zien 200.000 euroren truke. Etxe bizitza ordea jabeak salgai jarriko luke 1.000.000 eurotan. Espekulazioaren aurkako borrokan ari diren kolektiboek uko egin zioten proposamenari espekulazioa sustatzen zuela argudiatuz. Nous demandons l'annulation totale immédiate de cette vente. Espekulazio hori ez, Euskal Herria ez da salgai eta amalurra zain dezagun. Egoera da, hau ezinbertzia da. Entxeatu gira herriko etxeak antolatu bilkura batzuetan parte hartuz saltzare eta erostunekin mintzatzeat eta gibelekin eraztea prezio hortan erostea. Ez dugu ardietxi, beraz gero zer da aterabidea da borroka. Ez da bertzea aterabiderik, beraz egun hemen gira okupazio bat hasi dugu, badugu abonako esperientzia, fruituak ekarri zituen eta pentsatzen dugu, espero dugu, honek ere fruituak ekarriko dituela. Departement Laborantza Gamara, ELB, FNSOA, Luxendia, Safer, Scott. Inbestidura saioen atarian egonik, EAJ eta PSE foru gobernuetarako itunak izen hasi dira. Udal eta foru hauteskundeen ostean aliantza berritu ondoren, foru gobernuetarako akordioak izten hasi dira. Bihar Gipuzkoako inbestidura saioa izango da Batzar Nagusietan eta azken egunetan EAJ-PSN gobernu akordio bat negoziatzen aritu dira. PSE-ko Arabako idazkari nagusia den Gonzálezek esan zuen Araba elkarrizketan ardaztu egotean nahi duela, elkarrizketa politikoaren bidez eta entzuketa nazionalarekin. Gainera, gobernantza kolaboratiboa ezartzeko saio bat iragarri zuen. Los grupos municipales del Partido Socialista y el Partido Nacionalista Vasco hemos alcanzado un acuerdo de gobierno que tiene un objetivo conjunto: construir una Vitoria-Gasteiz que mire al futuro en positivo y con ambición, alcanzar un acuerdo de gobierno que nos permitirá seguir avanzando y garantizar algo esencial en un ayuntamiento, la estabilidad y el rigor que merece una ciudad plural como Vitoria-Gasteiz. Y hoy podemos decir que el gobierno municipal ya está en marcha. La coalición de gobierno que hoy presentamos tiene la voluntad de entendimiento con el resto de fuerzas políticas, como bien han dicho tanto la alcaldesa como la portavoz del Partido Nacionalista Vasco, y a ello vamos a dedicar la mayoría o una buena parte de nuestras fuerzas a conseguir esos acuerdos. Porque el acuerdo en sí mismo es un reflejo de esa voluntad, este acuerdo. Dos formaciones diferentes que negociamos. Atzo hasi zituen Unai Ubaldek Nafarrako Parlamentuko presidenteak alderdiekin bilerak. Voxek eta PPek txibite sozialistaren hautagaitza errefusatuko dutela iragarri dute, eta zurekin Nafarroak elkarrizketak hasiera fase batean daudela ohartarazi du. Gaur geroa bai, EH Bildu, PSN eta UPNren txanda izango da.
Aipatu bezala, EAJ eta PSNek akordioa sinatu dute Arabako Foru Aldundian. Akordioak 4 ardatz nagusi ditu: ekonomiaren eraldaketa, zaintza arloarekin eta planetarekin konpromisoa, eta Araba kolaboratibo bat izatea. Bi alderdiek akordioa sinatu dute lurralde bateratuagoa eta orekatuagoa lortzeko helburarekin. Ostegun honetan inbestidura saioa izango da, bertan Ramiro González aldun nagusia izendatuko dute. Aurreko bi legegiltzaldietan bezala, gaur sinatzen dugu akordio honek berresten du Arabako gizartearen anistasunen dugun konfiantza, ziur gaude politika dela tresnarik onena, espazio publikoan bizikidetza antolatzeko, ongizatea eta gizarte kohesioa bermatzeko, berdintasunerantz aurrera egiteko eta justizia soziala babesteko. Espainiako gorteetarako hauteskundeak aurreratu dituztenez, Espainiako gorteetan ezin izango dira hainbat lege onartu, denbora falta dela eta. Baina foruen horren ordez, zenbait errege dekretu sartuko dira indarrean. Horiek horrela, izatezko bikoteek 15 eguneko baimena hartzeko eta hanstura onkologikorako eskubidea dute Hego Euskal Herrian. Horrez gain, inflazioaren aurkako neurri asko beste 6 hilabetez luzatzea erabaki du Madrilek. Espainiako gorteetarako hauteskundeak aurreratu dituztenez, Espainiako gorteetan ezin izango dira hainbat lege onartu denbora falta dela eta. Besteak beste, Jone Belarraren ministerioak prestatutako familien legea ezin izango da onartu. Baina indarrean sartu den errege dekretu batek zenbait lege eta arau erformatuko ditu familien legeak arautuko zituen zenbait neurri indarrean sartu ahal izateko. Horietako bat izatezko bikotekidekin lotuta dago. Izan ere, ezkontzen diren bikoteek 15 eguneko baimen hartzeko eskubidea dute, eta orain baita izatezko bikoteek ere. Horrez gain urtean 5 egun hartu ahal izango dira edozein bizikide zaintzeko. Gurasoek ere 8 baimen hartzeko aukera izango dute, osorik edo zatika, haien seme-alabak zaintzeko. Ez dute soldatarik izango aste horietan eta aurrek 8 urte bete arte baliatu ahalko dute. Eta errege dekretuez hanstura onkologikorako eskubidea garatu du Espainiako gobernuak. Hala, hegoaldean minbizi izan dutenek ez dute berezitarik izango aurrerantzean aseguru bat kontratatzean. Izan ere, minbiziaren aurkako tratamendua amaitu eta 5 urtera, gaixotasuna izan dutenek ez diete haien aurrekari onkologikoen berri eman beharko aseguruetzei bizi aseguru bat eskatzeko garaian. Eta neurriez, inflazioaren aurkako neurriak gutxitu izateko eskariak hauteskunde egutegiarekin bat egin du. Eta Espainiako gobernuak erabaki du laguntza gehienak urte amaitu arte luzatzea. Jaurlaritzak onartu du beste 6 milioi euro jartzea garraio publikoko deskonturako. Baina Bizkaian burokrazia arazoak daude neurri aplikatu ahal izateko. Uztailaren 12an izango dute kontseilu nagusia. Edonolare, Bilbobusek eta Bizkaibusek tarifen 50%ko deskontuak eskaintzen jarraituko dute. Eta Metro Bilbaok 50%ko murrizketa aplikatuko du berriro, bere kontseiluan murrizketa berri bat onartu ondoren, eta Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu ostean. Eusko Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluak haurren eta nerabeen lege proiektua onartu du. Nerea Melgoza sailburuak azaldu duenez, legearen xedea da adingabeen oinarrizko giza eskubideak eta askatasunak bermatzea. Berrikuntza nagusia da adingabeak babestu beharreko subjektu izateari utzi eta euren eskubideen jabe bihurtuko direla. Babesteko egoera kaltegarrietan sustatu, prebenitu eta esku hartzea dute ardatz. Bai indarkeria kasuetan, bai familian babesik ez dagoenean. Beren eskubideak benetan ezagutu,
errespetatu eta erabiltzeko politikak eta ekintzak sustatzea. Uztailaren 5ean martxan jarriko da Bilbo-Iruña Alababusen autobuslinea. Zerbitzu berri honekin Arabako garraioaren plan zuzentzailea amaitutzat eman da. Lineak autobus berriak maiztasun gehiago oinarrizko tarifak 144 itxiagoak eta deskontu gehigarriak bat txartelarekin izango ditu. Uztailaren 1ean Maulen hasiko da eta uztailaren 11an iritsiko da Añanara. Gazte talde batek Euskal Herria zeharkatuko du euskal kultura, osasuna, ekologia eta parekidetasuna balioak sustatzeko nahian. Guztira 125 gaztek parte hartuko dute ekitaldian aurten. Askoren ahotan da Frantziako turra azken aldian eta Euskal Herritik pasatzear dago. Prestaketa lanak martxan dira aspalditik, honek errepideetan ere eragina izango du eta ordu luzez moztuak izango dira errepide asko, horrek eragiten duen asketarekin eta aldaketekin. Euskal Herritik igarotzean, hegoaldetik iparraldera zeharkatzen duen momentuari bereizketa egin nahi izan diote EH Bilduk eta EH Baik turrean. Herri bat dagoela erakutsi nahi dute, Euskaldunak Euskal Herrikoak direla aldarrikatu nahi dute. Horrekin lotuta, lasterketa Irun eta Hendaia artetik igarotzen denean, ekitaldi berezia antelatu dute. Aukera paregabea dugu munduari erakusteko hemen bi estatutan banatutako herri bat dagoela. Ez garela ez frantsesak eta ez espainolak. Euskaldunak garela, Euskal Herrikoak. Erakusleio handi bat ireki zaigu turra jarraituko duten milioika pertsonari adierazteko hemen herri bat badagoela bere kultura eta hizkuntza propioarekin. Euskal Herriak erabaki Basque Decide leloa duten 60.000
ikurrin banatuko ditu gure eskukturrean. Erabakitzeko eskubidearen aldeko aldarria mundu osora zabaltzeko. Eta ez daukagu dudarik turra indarrean eta martxan egongo den egun horietan, ertzaintza osatzen duten profesionalek beti egin duten bezala profesionaltasunez erantzungo diotela beraien beharrari. Eta Frantziako turra gozamena izango da zenbaitentzat, baina gora berak ere espero dituzte errepietan. Zuzeu Gabirian zaude udanen, Azpeitia auzoan, eta badirudi herri txikietan ere ilusio handiz espero dutela turra, ezta? Frantziako turrean 7 Euskal Herriko 7 txirrindulari arituko dira eta horien artean izango da Ales Aranburu ezkiotarra. Aste honetan jakin berria turrean lasterketan arituko dela eta hain justu Gabiriara etorri gara Ales Aranbururen ama bertan jaio baitzen eta herri guztia inplikatuta dago turrean, izan ere Ales Aranburu animatzeko eta babesa emateko hainbat kamiseta eta 25 metroko pankarta bat egin baitute indarra eta babesa emateko igandean hemendik pasako baita turra eguerdiko ordubiak aldera. Esan bezala, pankartak, pintadak eta kamisetak denetik prestatu dute hemen auzonetan. Aste honetako musika zuzenean saioan, Balerdi taldekoekin egin dugu hitzordua kaleratu duten lan txikia etzaki. Ostegunean gaueko 10etan saio osoa ikusgai 11 telebista, 11.eus eta sare sozialetan. Gaurkoan Amagoia Mujika izan dugu gurean eguerdiko magazinean eta haren elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian. Bada, 12 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko gurean, eta horretarako hemen dugu gaur gurekin Amagoia Mujika Berriako zuzendaria, ondo etorri gurera. Eskerrik asko. Eta tira ez, justu berriaren 20. urteurrenarekin batera iritsi zaigu albistea, nola 30 urteko hilbide luzea eta gero, Euskaldunon egunkarian lehenengo, gero ez, berriatik pasa eta Martxelo Otamendik kargua utzi eta zuzaitugu zuzendari berri, asteko zorionak ere kargu honetxegatik, eta nola heltzen diozu erronka berri honi? Egia esan erronkari ilusioz, lehenik eta behin, ze ilusio hori gabe ezin da, ez? Olako erronka bat euki, eta gero arduraz ere bai, azkenean garrantzitsua dalako. Eta, egia esan, hasieran esan zidatenean pixka bat ola, ez? Gelditu nintzen, baina, gero denborarekin eta ikusita baina jendearen babesa daukagula, ez? Esan aurrera. Eta egia esan, beldur pixka bat, bai, aitortu garret, baina guretzat importantena da atzetik daukagun taldea, eta taldeak ondo funtzionatzen balen badu, zuzendariak ere, bidea handia eginda dauka, alde hortatik konfiantza handia daukat jendearengan, eta, esan bezala aurrera egiteko goz. Aipatu dut hasieran harinez, Otamendiren 30 urteko ibilbide hori egia da azkar esaten dela bere horretan, hala ere ez, zuk ere gainera gertutik jarraitu izan duzula, zerrondare utzi du berrian bertan? Handia, ez? Ze azkenean urte asko dira, bere egiteko modua oso berezia da eta oso argia, ez? Martxelo da persona bat oso bizkorra, jakintza handia daukana, bai kazetaritzaz eta bai herri honen historiaz, ez? Eta ezagutza hori utziko digu, ze gaine beraekin egunero lan egin dugu.
eta asko ikasi dugu berarekin, ez? Eta, egiteko modu bizkor hori, izango nuke, Martxelo dela pertsona bat, bere usaitzen duna nundaun albistea, ideak dauzkanak etengabe, eta, gaur hau inbar dugu, eta hor denaketan zan jartzen gaitu, ez? Eta nik uste hori, eta, egiteko modu hori, behintzat jaso nahiko genuke, ez? Eta hor da hola, ez? Urdeak euskal gizartari begira, ez? Ondaretik, utzitako ondaretik zer azpimarratuko zenuke? Lehen esan deten bezala, jakintza handia dauka Martxelok, eta iruditzen zait euskal gizartean ere enbaxadore primerakoa daukagula, ez? Eta horregon da, jende guztia ezagutzen du, eta hor euskararen gatik egindako lan guzti hori, nola azaltzen duen, ez? Eta herri honek dauzkan beharretatik ere nola utzi dizkigun hainbat gauza, ez? Oso zaila da neurtzen, ez? Martxelo da pertsona bat asko ematen duna, eta nik uste dut oraindik ere eta gaurtik aurrera ere jarraituko dula gizarte honi ekarpen handia egiten. Bai ez, eta esan dut lehenago ere nola gertutik jarraitu izan duzun urte askoan, bere ibilbidea izan ere okerrezu nahi 95ean, hasi zinen Euskaldunon egunkarian, hau itxi eta jarraian ez, eguneron, eta azken 20 urte hauetan baita ere ez, berriako erreakzioan. Ezan genezake, berriaren historia ere badela zure bizitzan historiaren parte bat. Bai, dudarik gabe, eta egunkariaren zati bat ere bai. Ni egunkarian hasi nintzanean, egia esan, beti, sortu zanetik dukan bereziki maite hor egotea, negoatzen naize 80. urtean, sortu zanean ni kanpoan nengoela, eta zen, gustatuko litzaiake hor lan egitea, ez? Bai, ni hor hasi nintzen, gero itxi eta gero berrian zati bat, excedentzia txiki batean egon nintzen, baina gero hor jarraitu dut eta sail askotatik pasa naiz, erredaktore bezala lehenengo, gero sailburu edo koordinatzaile bezala, gero editore bezala, eta zuzendari orde, eta gero orain zuzendari. Bai, horre, 20 urte hauetan gauzak asko aldatu dira, ez? Mundua ere bai, eta bilakaera bat izan du bai kazetaritzak eta bai gizarteak, eta bilakaera horren parte sentitzen naiz eta parte izan naiz, ez? Bai ez, eta mundua hainbeste aldatu dien 20 urte hauekin egin du berriak, bere urte hurrenaren jaia, ospakizuna bera bertan, ez? Hitza ere hartu duzu, zuzendari berri gisa. Eta gainera kazetaritza aldarrikatu zenuen bere horretan, ez? Agian badu zer ikusirik horrek aipatzen zenituen, ez, mugimendu guzti hauekin? Bai, dudarik gabe, aldaketa handia datorkigu orain, baina beti 20 urte hauetan beti aldatzen jundia gauzak, ez? Eta beti egin ditugu prozesuak egokitzeko zetorkigunari, ez? Eta orain ikusten nahi gerana da, ez? Nola aldatzen nahi den mundua eta nola aldatzen nahi den kazetaritza egiteko modua ere. Modu hori gainera dator, informazio asmaz handi batekin, zabor asko etortzen da ere, ez orduan guretzat, eta nik aldarrikatu horregatik kazetaritza ezinbestekoa dela, guk guretik egindako kazetaritza bat, hori ez, mundua guk esplikatzeko, Euskal Herritik eta Euskal Herrirako, ez? Eta, begirada propio horrekin, ez? Eta nortasun propio horrekin, azken batean gutxituen begirada horrekin, feminismoaren begirada horrekin, ingurumenaren begirada horrekin, ez? Eta, azken batean jendeari kezkatzen dionen kazetaritza bat aldarrikatu nahiko nuke, ez? Azkenean jendearen gertutasun hori, bere kezka horiek jaso, bere zalantza horiek argitu, aldan neurrian, eta hor oso garrantzitsu edutzen zait kazetaritza egitea. Bai ez, kazetaritza aldarrikatu aldi bat kontatzeko, ez? Eta horixe dain justu, garai hauetan, aste hauetan, erabiltzen zabiltzaten lero bat zer du, ez? Aldi bat kontatzeko horrekatzean. Aldi bat kontatzeko horrek daukatzean, azkenean esan deten bezala, mundu hori aldatzen nahi dela, eta aldi honetan gertatzen denari erantzun behar diogula, ez? Eta, atzetik daukaguna, hor daukagu gure ondare bezala, hortatik abiatzen geha, baina aldi hau da, ez? Hemen gaude, orain gaude, eta hor kokatzea, ez? Gure gura kokatzea, komunikabideak kokatzea, eta jendeari izate, hau gertatzen ari da, ez? Eta hori hemen daukazu. Hori xe da, pixka bat, eta hori aldi hau kontatzeak, esan azken batean, horratzetik dago, aldaketa hori, ez? Eta aldaketa, aldi hau kontatzeko aldaketa hortan gu ere partega, eta horren egia, pixka bat udazkenari begira, aldaketa handi bat
egiten gure komunikabidean aldi hau berez hobeto kontatzeko, ez? Albiste fidagarriak emanez, kalitatezkoak, eta hortan gabiltza. Gero segaltuko aizu berriz. Horren inguruan, baina aldaketak aipatu dituzuela ez asko kegia da ematen dutela, ez? Arazoak baino aukeretarako, baina egia da krisia aldiz betetako, ez? Mundua badela gurea, azken 20 urte hauetan antzerako, baina egia da, ez? Badirela hor bintzat informazioan, ez? Markatzen diren batzuk izan atzeraldi handia, edo azken edo oso gertu dugun pandemia bera, nola egin die aurre, ez? Halako edo zer jarrerarekin batez ere? Egia esan, 2008ko krisia guretzat oso gogorra izan zen. Batetik jendeak krisian dago beraz, ez? Komunikabideetan ere nabaritzen da. Baina horrez aparte, horreuki genuen diru laguntzen murrizketa bat, eta benetan momentu gogorrak bizi izan genituen, soldata jaitsierak, eta horri azkenean nola egin genion aurre, jendearen borondatearekin eta jendearen nahiarekin aurrera egiteko. Eta hor ere ez daztu behar jendearekin batera komunitate bat daukagula atzetik eta komunitate horri esker egin diagula aurrera ere. Orduan baina momentu hori oso gogorra izan zen. Eta gero pixka baina arna sartzen hasi ginean, 2009an, eta gero berriz ere pandemiak denok hartu gintu nola ez. Pandemiak zer aldatu du, batetik kioskoa galdu, ez da galdu, baina gutxitu da salmenta asko, orokorra da, horreko ohitura batzuk aldatu ditu, baina guk arpidetzak eta berria lagunak dauzkagunez, arpidetzei helduta eta berri lagunean kopurua ondituta, hor mantendu ea ondo, eta hortaz aparte, ohiturak aldatu zian pandemiarekin, baina webunean, adibidez, digitalean ikusi genuen, irakurle askoz gehiago etorri zirara gure gana, eta horri ez zaio eutxi, aparteko momentu bazan, baina lortu dugu koxka bat gora egitea, eta gure asmoa da hor jarraitzea koxka bat aurrera egiten. Eta gero bestela pandemiak hartu gintuen denok, lan egiteko moduak aldatu zian, etxitik, eta horrek sortu zituen arazo guztiak, psikologikoki ere denontzat oso gogorra izan zen, zuentzat ere izango zen bezala. Eta azkenean hor, ahalegin berezi bat eginda, eta hitzein da jendearekin, eta pixka bat talde sentsazio hori ez gutxitzeko, bakoitza bere etxetik hori galtzen duzu, azkenean egunerokoan jendeakin hitzein, eta hau okurritu zait, eta hori mantentzea nolabait, eta jendeari horre ustea, pixka bat, baina bai izan da gare gogorrak. Gainera aipatu dituzu hortarteka, arpidetzak eta antzeko ekimenak egia da berria egunkariak beraren itxierak behartuta, herri ekimenetik abiatzen dela komunitatearen sustenguz gaur egun beraz, eta aipatu ditugun, krisialdi hauek eta gero komunitate hori osasuntsu dago? Nik esango nuke gaur egun oso osasuntsu dagoela, oso jende fidela daukagu, eta oso berria zalea, eta laguntza handia ematen duna, eta batetik arpidedunak aipatu ditugu paperekoak, baina bestetik, webunean ere, digitalean ere, laguntza handia daukagu, badakizu, irikita dela berez webunea, gure zentzua eta helburua dalako jende guztiak irakurtzea, aliketa jende gehienak irakurtzea euskeraz, baina jendeak diru hori emateko prest dago jendea, ez? Eta osasuntsu dut, esango nuke, hor guk nahi dugula ahalegin berezi bat egin, komunitate hori sendotzeko, azken batean, esan dezun bezala berria herritik sortu zen, egunkaria ere bai, eta hori eutxi genion, ez? Eta behar bat zegoelako gizartean, ez? Eta behar horregatik sortu zen, eta jendeak horregatik babestu zuen, eta horregatik babesten du orain ere, ikusten dugulako beharrezkoa dela egunkari nazional bat eukitzea. Eta, gure helburua da hori, komunitate hori gure ganatzea zertarako, aldik eta zebat eta jende gehiagoren babesa izan, orduan eta independenteagoak gea, ez? Eta orduan eta askatasuna handiagoa daukagu, gure nortasuna dirazteko, eta azken batean Euskal Herrian aportazio bat egiteko. Ez aipatu duzu eta bada berria, ez? Euskarazko egunkari edo hedabide nazional bakarra, zer inportantzia du horrek?
Importantzia egunerokoa eta importantzia izugarria. Hortarako sortu zen, eta azken batean ikusten dugu nola ondoan dauzkagun estatuek egiten duten zutsukin nazio bat, eta hortan guretzat oso importantea da komunikabide nazional bat eukitzea, nazioa eraikitzeko oso importanteak dialako komunikabideak, ez? Eta hori argi daukagu eguneroko lanean, dauden arazoak nola gainditu, ez? Badakigu, administrazio menpe gaude, horrek arazo asko sortze ditu, datuak lortzeko, informazioa bateratzeko, batzutan ez daukagu, horre osotasunen erakustea askotan zaila izaten da, baina, zailtasun horiek zailtasun, hori da gure egin beharra, eta hortan jarraituko dugu. Bai ez, Euskaraz eta nazionala egia da apaltzen joan dela, entzuten dugula maiz ez, apaltzen joan dela Euskal Herriko identitatea, edo agian ez, jendeak zerekin lotzen dituen eta bar, horrek nabaritzen dira gero berrian bertan alako ez dakit den komunitatearen galera bat, edo... Adibidea jarriko dizut ez, gero gaur egun, orintxe bertan, bekadunak datoz ez, eta nabaritzen dugu bekadunek EAE, Nafarroa erabiltzen dituztela, eta oso era naturalean, lehenengo ikasgaietako bat hori da gurean, eta ikasten dute, eta gero ez, kontzientzia hori hartzen dute, baina gizartean apaldu da, ez, iruditeria hori, eta horren kontra egin behar da egunero, ez, eta holakoxia da momentu hau, eta baina egia da, hor ikusten dela, ez, belaunaldi gazteagoetan ez dagoela igual lehen zegoen hori, ez, horri aurre egin behar zaio. Bai ez, behintzat alaxe ere egiten da herria ez, irakaspen horiekin eta gainera irakurleok ere ez nabaritzen dugun zerbait. Bada, aldi berean ez, identitatearekin lotuta ere gurean badator hizkuntza bera, euskara, eta honetaz ere ez ikusten ditugu datuak, azken urteetakoak, jakitea berez gora, erabilera bera, horren isla ere bada hainbatean berria diot erabiltzaileei dagokienez nabaritu den. Erabiltzaile dagokienez momentuz ez da nabari. Esan dizut, lehen badaukagula jarraitzaile edo babesle fidagarri bat, baina egia da, horren aurka edo horren ez badegu bezer egiten nabarituko dela, esan dezun bezala, gero eta jende gehiagok ezagutza dauka, baina erabilera, ez da sozializatzen, ez? Euskara ez da sozializatzeko hizkuntza bat askorentzat, ez? Erderara jotzen da. Baina hor daukagu erronka, ez? Hor eustea, euskalgintzarekin batera, euskal komunikabideekin batera, hor talde sendo bat sortzea, horri aurre egiteko, eta jendeari esateko bida. Hemen euskaraz daukazu hau, baina ez dakazu beste inun, ez? Hau da, guk emanen dezakeguna, eta nik uste hori dela egin behar deguna, eta denak batera, ze bestela, azkenien kontsumitzeko era horiek aldatzen balin baitzu gero zaila da, ez? Bultatzea orduan, nolabait egin behar dugu indar horretan. Ez beraz, bada kezkarik, baina euskarak egun bizi duen egoeran. Bai, kezka handia dago, baina, nik uste dut kezka hori beti egon dela, ze, azkenean hizkuntza gutxitu bagea, eta, kezkak aldatzen edo garatzen joten dira, ez? Baina, bai, kezka hori handia da, bai. Gainera, esango nuke gaur egun, bai dela diskurso bat nolabait normalizatzen, ez? Hau da, ez da hizkuntza gutxitu bat, ez? Ze maila berean dago, erderekin maila berean dago, eta orduan gu gea gainea, ez? Eskubideak urratze ditugunak, ez? Ikusten nahi hainbat hauzitan, ez? Nik uste diskurso hori normalizatzen den neurrian arriskutsua dela, eta horren kontra egin behar degula, baina berehala. Eta nola egin altzaie ez, berriatik adibidez aurre alakoei? Guk egiten duguna egiten, ahotsa ematen euskaldunei, eta euskaldun guztiei ahotsa ematen, ez? Eta nik uste hori dela gure premisa. Egia da hori ere izan behar duela indar nahikoa jendea erakartzeko.
Eta honetaz aparte bai esatea euskaraz hitz egiten gabiltzala, ez? Ekarpena nabaria da berriarena, ez, hizkuntzari lotuta eta euskal komunitateari lotuta, baina egia da, ez? Gero hainbat eta hainbat tresna ez berdin sortzen joan izan zaretela azken urte guzti hauetan tartean bada, ez? Eta guk kaztariok hain ezagun dugun eta herritarrek agian erabilera gitxiago, baina estilo liburuaz ari naiz hitz egiten, ez? Halako tresnek zer uzten dute agerian, ze beharra ere bada. Nik uste estilo liburua dela berriaren hanketako bat, handia. Estilo liburua guk egunero erabiltzen dugun tresna bada, eta gero estilo liburuak balio dugu euskarazko kazetaritza eguneratzeko, kontzeptu berriak sortzeko, eta egunero berritzen di joan zea badat, liburu bat da, eta digitalean egunero sartzen dira kontzeptu berriak, eta gero guk gure kasuan irizpideak ere, deontologikoak ere badauzkagu, nola erabili behar ditugun hitzak, berdintasunaren hauzia horra hori, eta netzat tresna hori eskola bat da, eta hori lujo bat da hori gurean eukitzea, eta gaine ikustea hori berritzen di joala. Azkenean, hizkuntza bizi bat sortzen du estilo liburuak, ez? Kazetaritza bizi bat. Hizkuntza aldatzen di joan neurrian, berritzen di joana, ez? Eta, gainera, nik uste gizarteari ere kontzeptu berriak eman dizkiola eta esateko moduak, eta, hortxe jarraituko du. Etengabe moldatzen ari tresna bada hori, berria etengabe moldatzen ari den bezala hitz egiten gemintzalen, ez? Atzeraldi handiaz eta historian gertatutako, ez? Eta horre ere tartean bada aro digital berria, ez? Izan webguneak sortzen hastetik gaur egunera, ez? Sare sozialetan leku bat egin beharretik eta nola ikusten duzuzuk, ez? Nola moldatu den berria azken urte guzti hauetan? Nik uste, azkenean esan deten bezala, estilo liburuarekin bezala, kazetaritza bizia da, eta datorrenari eutxi behar zaio, eta eusteko modua da azken batean, jendearekin etengabeko prestaketa bat egitea, ez? Eta garaiekin datozen Euskarri Berrietara egokitzen jutea. Ez dago beste aukera. Egia da, taren xagoera aipatzen zenuen, ez da, nola informazioak ere ez, asko iristen direnak gaur egun, behiratu behar da ez, zer balio digun, zerrez, nondik jo behar den, zentzunetan ere bai eskatzen du tentu zibiltzagian ez, sare sozialak, eta antzekoak diren guztiak adimen artifiziala ere ez, badauka hor eta ikusi ditu azken honetan berriak ez, kazetaritzarekin lotuta nola, langileak ere ez, enpresetatik bota dituzten, alako tresnak erabilita zein ardatzi helduta, ez? Ari da berria egunero eraldatzen. Azkenean ardatza betikoa da, eta da, lehen aipatu detena, kazetaritza egitea, ez? Badirudi gaur egun jende guztiak egin dezakela kazetaritza, baina ez da horrela, ez? Eta azkenean, kazetaritza ona da, idazten jakitea, edo esaten, edo esan ofizioa azken batean ez da aldatu dira euskarriak eta egokitu behar dugu horretara, ez? Baina guk egin behar duguna da, zentratu guk egiten dugun hori, gero erakutsiko digute, ez? Sare sozialetan nola zabaldu behar dan, zer esan behar dan, egia da, arrisku handiak daudela egunerokoan gero eta azkarrago dijoalako dena, eta azken hori esan beharra lehenbailen eta hor arrisku batzuk badaudela, baina nik uste bereiztu behar dela, azken ordukoak bai daude, baina gero soseguz ere kazetaritza egin behar da, pentsamendua zabaltzeko, iritziak emateko, eta nik uste hori dela hor daukagula guk egitekoa, ez? Zarrekin lotuta era aipatu zu, ez? Udazkenean iritsiko dena, aldaketa handia potoloa, esan duzu, ez dakit ondo zehitzekin, baina, zer dator, zer aurreratu daiteke? Azken batean esan dizuten aldaketa hori dena, gu beti honga prozesutan sartuta, bai, azken batean egiten duzu gauza bat, eta gero beste bat egin behar dut, eta beste bat. Baina, nahi genuen zan, pixka bat, 20. urte urrena baliatu, aldaketa handi egiteko, eta aldaketa handi hori batez ere digitalizazioan dator. Digitalizazioan, paperari utxita noski, baina lan egiteko modua aldatuko da dena digitalean idazten hasiko gara, eta horrekin, hori egitearekin batera prozesu bat egin dugu, zer eduki
eman behar ditugun eta nola, eta edukietan azken orduko hobeto usteaz aparte, egunero zerbait berezia eskainiko dugu, gero gure atalak dianak edo nitxoak dianak, euskara dela, baina baita ere feminismoa edo ingurumena horri etarte berezia eskainiko dugu, lurraletako albistek ere zea berezi batekiko dute, gero entzun berria atala ere zabalduko dugu, hor podcastez gain albisteak entzuteko aukera emango dugu, eta hori dena diseinu berri batekin, ez? Diseinua bai paperean eta bai digitalean aldatuko dugu, diseinu integrala izango da, eta horrek denak ekarri du antolaketa aldaketa bat, lan fluxuen aldaketa bat dagoelako, orduan, horra igea ez, jende guztiarekin prozesu hori bideratzen, ze azken batean jendeak erantzun behar du, orduan, guk proposamen bat egin, baina gero proposamenak beste jendearen proposamenekin osatu, eta horrekin dugu azken batean lan kolektibo handi bat, eta nik uste dut, azken batean lehenago hasiko gara ere, digitalean horrek aldatzen du lan orduak aldatzen ditu, eta dena, ez, orduan, oraindik denbora pixka bat daukagu, baina buru belarri egea udazkenerako, jendeak gainean abalituko du nik uste aldaketa hori. Udazkenaren zain gerratu beharko gara horixe ikusteko, eta bai aipatzea guzti hau konpromiso feministan ardazten dela, ez da, nola aldatu da zentzu horretan berria 20 urtetan? Berriak egia tradizio bat bazeukan Euskaldunon egunkariatik. Ni Euskaldunon egunkarian hasi nintzanean emakume talde sendo bat ezagutu nuen eta ahi esker bilakaera izugarria izan dugu. Nola aldatu dan? Eguneroko lanaren bidez, ez? Egunero guk argi geneukan ikuspegi, generalen ikuspegia egunero eman behar dela, bai edukietan eta bai funtzionamenduan, eta horre guk saiakera berezi egin dugu beti. Aldatu dira gauzak honeako pentsatzen dut, baina oraindik ere gauza asko dauzkagu egiteko, eta gure eginkizuna da, adibidez, generoarekin zerikusi duten gauzak behar bezala eman, eta ematea, izkutatzea jende askok egiten duen bezala, eta gero ez da baida sortzea gizartean, iruditeri bat sortzea ere, eta nik uste hor, feministekin hartu eman berezi bat ere sortu dela, konplizidade bat, eta horrek bilakaera handi bat dauka, eta etxe barruan ere zer esanik ez, kanpora begira egin behar dira gauzak, baina etxe aldatuta, eta hor, prozesu hortan, izan ditugu oztopoak, gizartean gertatzen den bezala, baina horra igea ez, bidean igea hainbat lan egiten, orain dela gutxi formakuntza bat egin dugu feminista, bai emakumeok eta bai gizonok, eta hortan igea. Eta bide horretan zure ustez, epe laburrean zer geratzen da egiteko? Zer ez dago egiteko, ez? Ze, bain denak hitz egiten dugu feminismoa, baina azkenean hor daukagu patriarkatua, ez? Eta egiteko modu asko guregan ere bai, ez? Orduan, hiltze gaituzte ere, ez? Zen egite egunero daude emakumeak hiltze dituzte, hor nik uste gauza, zer esanik ez, gure izateko modu aldatu behar da, denona, baina gero oraindik gauza asko daude soluzionatzeko. Intxeago aipatzen zenuen, ez nola pandemian derrepentean, ez, klikak eta barrak gora ere egiten zuen egia da, esaten dela askotan edabidek ez dutela bizi garairik eta onenak, baina gizarteak berak behar du, ez, eta ikusten dalako krisialdi momentuetan nola jotzen dugun informaziora eta bar zer behar, ez, oraindik ere berria egunero erosteko. Esan dezuna oso argi-garria da, ez? Azkenean, kezka bat daukagu eta nola jotzen dugu, ez? Sare sozialetan da ibiliko zea, baina behar dezu zerbait kontrastatua, ez? Kontrastatu izango dana, idagarri izango dana, eta orduan, krisi garaietan edo momentu, albiste bat etortzen da, eta nola jotzen dezu komunikabide fidagarri batera, ez? Orduan, hori da guk sustatu behar duguna, hori da egunero landu behar duguna, ez? Bukatze aldera Magoia prest daude datorrena kontatzeko? Noski, bai, dudik gabe, presna datorrena kontatzeko, eta esperoet, nirekin ez bada beste batzukin, baina datorrena hori luze izatea eta aldi asko eukitzea horrek. Honekin hemen utzi behar dugu gaurko elkarrezketa, mi esker gurekin tartetxo hau hartzearren. Zuei hemen hartzeagatik. Iritsi gara albisteriaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, hauek izan dira gaurko egunean jasotakoak. Guztiak eta gehiago 11.eus atarian. Bihar artean.